Haupa tokaio, Joseba naz, Bergaran gauz, eta gaur Zumela jatetxe erakutsi bihotzuet. Zumela sortu zen 1943 urtean, sortu zauen gure birraiton eta birramonak, Josefa eta Martin, gero amama eta aitita gero zauen, Antxoni eta Jesus, gero gure aitza, 18 urte hiltzala, eta ontxe naia eta nik bisok eruten dugu jatetxea. Honek arkuak eta lehen hau basazen, porque ondiokan bauko bezero bat, andra bat, bizintzana hemen Karloskoa baseri zazanien. Hemen bizintzan, da esazuzkun entradatxua zauen, hemen justo niratzean, hortiz arte zirela, eta gara usala kortia, eta bera kontatzen duzko. Etortzen da magotxen konta bitzen duzko zela zan baserri eta bai politxa. Beti bauko bi menu berezi, bat hiru entrantekua eta bigarren elegitzeko, eta gero hau beste bat, lehena bigarren aukeratzeko. Gero eguneko menu eukitzen dugu bai, asteartetik ostira leguer dira, eta gero kartia betikoa. Ontxe bertan, sukaldera pasako gara, eta bertan asko eskatzen da platertxo bat preparatuko, da, zuen guztako den. Gaur prestau joven errezetia, zapua Amerikarrerara, eta hortarako hemen dauko saltzia itxeko, hemen berduratxua, langostinuak, tomatia, arroza saltzia loditzeko, brandia purtxo bat, hau da zapua, moztu ingo gero rasinotxo bat, botakotza gordai aspikoa purtxo bat, hori gara gure toketxua, holan, almejak, tomate tantatxo bat, nata tantatxo bat bai, eta ero alegria purtxo bat emuteko, pimenta zurixa eta tabaskua. Hain platertxua hasiko ere itzen, da lehenengo pausu izango da, barazkixak itxia. Barazkixak ina dauko benien, botakotzau itxaskixak. Itxaskixak koloretsu hartzen da benien, botakotzau arroza. Beti bomba erabiltzen dugu, dela saltzia loitzeko. Eta koinak txorrosta bat, eta hori flamea hori ingo. Zuak entzen da nien, tomatetxua botakotzau, eta gero botakotzau ura, eta hori 40 minutu duko bor, gero ingo da triturau, txinoti pasau, eta saltzia dukiko da baina. Baina hasiko gara zapua razionatzen. Zapua kartzen duzko haritzek, berrako arrendegi batetik, eta berak hartzen dago arraina ondarrutik edo pasaiatik. Lehenago indala 50 urte holan, nire aitza jute esan, zure aitzakin, Joseba, zure aitzakin jute esan, Donostiko Lonjara, da haman alkartzen ziren, lasakuak, urgainekuak, zure aitzakin, nire aitzakin, da juntatzen ziren beti Donostiko Lonjan. Lehenengo ingo buena rapia markau, pasoko birineti lehenengo, eta olizua markauko, eta botakotza bordai aspikuakin batera. Hemen gotzau bueltia rapiai, botakotzau txirlak, hau flanbea hau ingo, apurtxo bat. Txuki da nien, botakotzau indoen saltzia itxaskizena. Ni normalien lausati badie, bota detzat iru edo lau. Tomate goiara kadatxo bat, nata apurtxo bat, pimenta zurixa, eta tabasko. Eta 4 minutu, 5 minututan jaukiko hauen. Hemen tradizioa agintzen dau, da hemen jendia dator jatea horoko karrainako lan preparatuta, lebatako kotxekin, arroz almejekin, menestrak. Oindala 8 urte hasi ginen menutxo bat preparatzen, apurtxo bat espezialagoa, da modernotxuagoa. Eta gero, egunero itzen du gure hogisa, eta izango zen gure hogisa. Hemen dago gaurko platerra, zapua Amerikarrerara, gure hogisakin. Eskerrik asko Zukalerria, jonean nio tortillagatik. Da, nago zunien hemen gauz. Zumelaga, Bergaran, da ongi etorri izango zaio beti.